zen azaroaren 19an, Austiralean arratsaldez, aurrek musikarekin itzordua zuten. Izan ere, Lekaion musika tresnen fabrika antzerki musikala eskaini zen. 10 urte arterainoko aurrei zuzenduta dago lan hau, gure egunerokotasunean musikak duen garrantzia erakutsiz eta bide batez pausoz pauso musika instrumentu bakoitza nola erabiltzen den erakutsi eta honela hortik aurrera beraien forma ta soinuengatik ezagutu ditzaten, alik eta modu divertigarrien eta parte hartzaileenean. Aurreko oso ezagun dituzten abestiak dantzatu eta kantatu zori bai. Ekoizpen hau Sointenkengatik sortua izan da, aurreta musika pedagogian adituak diren profesionalen laguntzarekin, estenatokira eramateko garaian. Musika tresnen fabrika etxeko txikientzako pentsatuta dagoen ikuskizun bat da. Bertaratzen duten hiru pertsonaiak hauek dira. Kortxea jauna fabrikako lutierra da, pixka bat txoratza dago eta gauzak eta egoerak asko nahasten ditu. Musika tresnak nola erabiltzen diren erakusteaz duratzen da. Bestetik, Filomena dugu, Kortxea jaunari zentutasuna jartzen saiatzen da, eta bide batez fabrikan txukuntasuna mantentzen du. Instrumentua jotzen ditu Kortxea jaunarekin batera. Kosme, azkenik, Kortxea jauna eta Filomenaren laguntzaile eta mekanikoa da. Kurta eta azeteno! Eta zue egin tu! Agarrekin! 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 Agarrekin!